Albisurena izan zen partiduko lehen sakea eta erreskan lau sartu zizkion bero itzi. Aldapak gora jarri zitzaion lehia nafarrari. Bi ustarte egin ondoren lehia orekatzea lortu zuen, hala ere uhartekoak. Joko klasikoan pilotari emanez aritu ziren biak ere. Bederatzi aldiz berdindu zuten markagailua, azkena 17an. Albisuk sakea berreskuratu eta arrisku hartuta 22ra joan zen zuzenean. 10 tanto egin zituen gipuzkoarrak eta beste 5 saketik, Beroitzek 7 eta 2 saketik. Albisuk bere lehen garaipena lortu du lauterdiko handian. Xalaren kontra neurtuko ditu indarrak final 8renetan. Horra 17akon ekaitze esani bota barren nukela, tanto geutxi ez dela bukatzen eta hor saiau naiz, ondo ateatzezke eta guztua. Bigarren partidan dirua doblean atera zen Jaunarenaren alde. Nafarra 5 eta 0 aurreratu zen. Oletxeak ordea sake hartu eta 6 sartu zizkion 12 eta 7 jarri zelarik aurretik. Takadako neurketa izan zen. 11 eta 3ko partziala lortu gero eta 15 eta 18 aurreratu zen Jaunarena. Etzun bere eman ordea Nafarrak. Olatxeak etzun amore eman, sufritzen jakin izan zuen eta azkenean pronostikoak hautsita Gipuzkoarra nagusi. Olatxeak 22, Jaunarenak 19. 2 partida irabazita, Barriolaren kontra jokatuko du Olatxeak final 8renetako kanporaketa. Meintzat gerra ematea, hongo naiz da, beak lehenengo partidu izanik eta eukiko jun nerbiok, espero eta jasa eragitea eta, aukera txikin bat bauketen ez.